Hondarbia askoz ere txikiagoa zen. Eta esango nuke gure edade moduko denak ezaguna ginela. Naiz portukoak, naiz kalekoak, gu aurtokionan bizituta, ezagutzen genituen kalekoak alde batetik, eta atxare lanera joaten zen portura, eta portukoak ere bai. Eta orduan egiten zen komunio txikia, komunio handia 12 urtetan, orduan 12 urtetako komunio handikoak denak ezagunak. Eta ez ginen hainbeste ere. Nire ikasketak beti izan dire etxetik hurbiltzegon monjatako eskolan, Hijas de la Cruzekoa. Baziren nobiziak, monjatakoak, baginen gu, uniformea erabiltzen genuen batzuek, eta gero beste aurtalde bat, uniformenik gabe biltzen zirenak. Hemen ere ibilia naiz ni 4 urtekin. Zeren nire atxa, gerra denboran ezinatua egon zen. Anaia jaioa zen, atxa kanpoan zeon bitartean, eta ezagutu zuen 3 urtekin. Atxak semia. Eta etorri ginen honea, berari etxoitea eta bitartean juilan hemengo monjetara. Portuko eskolan hasi nintzen 4 urtekin aurrak astentzien bezala. Eta euskara hutsa nekien, eskolara abiatu nintzenean. Orain zera dena, ambulategia dena, hortzen eskola. Eta denak elkarrekin ginen, neskak eta mutilak. Eta talde handi xamarra. Arbelean jartzen zigun askotan lanak egiteko. Eta lehenengo irakaslea gogoratzen du, señorita Pepita Donostikoa zen, eta berakin euskeraz hitz egiteko ez genuen arazorik, baina berak bakarrik ginenean berakin hori bai. Eta nire lehenengo kantak eta ikasi nituenak berakin euskeraz izan ziren. Señorita Pepitakin euskeraz egiten genitun gauzak puntualki. Izan genuen maistra bat oso ona, Señorita Julia. Eta berak erakutsi zigun gazteleraz hitz egiten, eta beste gauza askotan ere bai. Oso atsegina zen. Ez dakizen bat urte egon nintzen berekin. Agian 2 edo 3 bai. Zenbat jende eskolan berakin egon 5 urte, kurso berian, batxilberian ja mutikoak, eta handik 10 urtetara edo euskera joan baino, zuk euskeraz bat zenekien. Inork ez zuen egiten. Izugarria da horita. Eskola bera, ja desberdina. Oraingoakin ez zut deus zer ikusteko. Monjak ziren, dena isilik egin behartzen, hilaratan jarri behartzen, ikasten genituen gaiak, erlijio asko, historia de Espainia asko, falangeko politikako irakaslea, oso desberdina, oso desberdina. Dena liburuekin, buruz asko ikasi beharra. Euskaradetik eta kultura, euskal kulturaletik ez da aipatu ere, Iparragirre edo, ez da aipatu. Oso espainola, abestiak, bagenun, lehenengo kursotan genuen klase bat, elkartzen zian kurso batzu eta kanto, klase de kanto. Eta han, erakosten ziguten abestiak dana, erderaz, oso espainola zen, zian años 40 eta 50, ulertu behar da. Hezkuntzaren panorama Hondarribian, panorama osoa gaztelera zen, gaztelera gutxian. Eskola guztiak, bai Portuko eskola, bai Zermor, Hijas de la Cruz eta Biteri eskola zeuden, eta dena gaztelera gutxian zen. Euskeraz ez zegoen ezer. Eta beida,
euskera ikasterik ez zeon, baina oargin, hor ez dakizeinena izango zen, Jose Manuel Ejabiko zuen, martxan seguruna. Eta gubiok euskerazko irakasle egin gendun. Pentsan nola, ez genekin metodorik ez genuen, ez genieken, eta... Norbaitek eskatuta, Zermorren gela bat utzi ziguten euskerako klaseak emateko. Eta ni ausartu nintzen, eta taldetxo bati euskeraz erakusten hasi nintzen. Ni gehiegi jakin gabe orduan, ez euskera batua eta alfabetatua eta egon gabe. Hori izan zen hola lehenengo oroimena dutena euskerari buruz hola hasierako hori. Baina gero gure semen historia iritsi zen, eta beste aldetan, ez genekien zuzen ez gen ezautze gendun, Irungoa, eta ondan abikoa, eta besterik ez. Baina genekien, beste nun baitetan, zehola ikastola bat zeiela, martxan jartzen ari ziela, eta ez dakit nola. Halako batean, Jose Manuelekin da, eta zein behar da, gure semeak, bere seme zabenan, nire seme zabenan urtetakoa da. Orduan, biok arazoa gendun, eta ikastola, zein behar da, martxan jarri, baina hola naturalki, gendun, pentsatu, ze zaila izango zen edo ez, egin inber da. Konversazioan, aurrak eskolara. 4 urte ingo dute, eta erderazta. Eta horren beste guraso batzukin ere, hasi hitz egiten, hilda daude batzuk itxebeste, Mariskal, Zapirain izera nahiz goatzen, eta hola multzo bat, eta denak zea berdinakin ez, grina berdina genula, eta Irungo hasi zutenak sortzaileak, asko gainea lagunak eta ezagunak eta genitun. Antzian, Goena, Derakaba, ferreteria, erosegi. Momentu hortan, Irungo palmera, fabrika zen, Irungo erdia. Eta jendez, oso jende ona, hor sartuta, eta, Jose Manuel han lan aitezun, ingeniero bezala, eta Irunen aurreko urtean, edo martxan jarri zuten ikastola. Erakutsi ziguten bidea, sala, beste modurik etzeon, izan behar zen Elizaren babesakin. Gotzainak eman behar zion baimena pais bati o religioso bati, bere gain hartzeko katekesia bezala. Eskola ez, katekesia. Eta, bidea genuen ja pixkat egina, eta itzein zan, obispo orduntzan Lorentxo Bereziartua, guatzen izala. Zan, nahiko jatorra euskal munduan. Arre jarri zituen be baldintzak, nola izan behartzun, autonomo, eta beti Elizaren babesean, zeuden norma batzuk, baina ez nahiz oso ondo goatzen, idatziak egongo zian. Orduan, obispuak, eta zein jarri hemen da, hemen ondarrabin, ez pentsa genuen igola gauza hundirik, baina bazion Don Jose Ormazabal. Hemen denak Jose Txikia zaten zioten, abertzale zutsua. Eta bere burua eskaini zuen, eta gainera kasualidadez hemengo kapila zen. Eta alde hortatik hori behintzet, genuen egina. Hemen documentos y requisitos necesarios para la apertura de un colegio de enseñanza primaria, privada, eta hemen jartzen du.
Irunen hasi zienetatik bat nire senarraren negozua Enrique Garmendia okulista. Okulista zen, eta oso baitare euskariaren aldekoa, eta jakintzun gu ere hortan genbiltzala, eta zituen arrek bi arreba moja lakruzen. Arrek etzun semea labeik, baina euskerari laguntzeko beti prest. Eta baita ere mojei, bere arrebei, nahiko mezenas egitezun lagundu eta lagundu. Horrek esan zigun, hijas de la cruz, horiek behituzte gelak. Eta muituko etori, eta bere aldetik joan zen, bere arreba uzet, zera zala superiora o provinciala edo zeo zer kargu bat bazun hor. Eta eso eta, bueno, joan ginen zuzenian, eta han, ikusiko dugu, baina handi bere baietz. Bere araua jarri zituzten, eta bere arauak zian, egon behar zutela beste aurrak bezala igual, uniformea jantzita. Guatzen nire Mikel korbata txuri urdin batekin da jarrita, eta gela bat guretzat izango zala. Gero besteekin batea dena, bai jolasak, baina gu autonomo. Gogoan dut, pasillotan entzuna, noiz benka bai topo egiten genuen beste ikaslekin, gazteleraz hitz egiten zuten beraiek, eta esaten zuten, estas son las del Vasco. Eta nahi horrek, ez nuen ulertzen zertik esaten zuten hori. Hau zerazu. Mikel Garmendia, Hostia, Aula Flore, bai. bada, Ondarribi aldezkarien atera zen, edo katuri gordeta. Ikusten, korbata puta. Hau da Mertxeri doi. Bai. Mertxeri doi, hau da Maite Munarriz. Hau da Idoia Zuain. Lourdes López. Bai. Hau ni. Hau zerazu. Hau ez ni. Hau da Matxuz. Matxuz Esteban, Matxuz Beltzana. Hau da Idoia Munarriz. Bai. Hau da Kaix, Maria Jose, Bai. hau da gaztiagoa dire. Bai. Marga Eginez, hau da Marisa. Bai, Marisa, osokoa. Ura pintatu inbeatzen, konpondu dana, eta hor ja sartu zen Gregorio Etxebeste. Pintoria zen bera, eta talde txiki bat zeukan. Bazekin, eta bere alaxe, obrak. Eta ja, obratik jende asko hasi zen laguntzen. Etxebeste hori, Zapiain ere bazan bat, Esoain, Lapitz, nahiz guatzen, baina, bai, eta gure txekoak, Goikotxea Etxeberria. Ja, bagenun beste, bagenun gela, bagenun apaizori ardura, falta zitzaigun, umeak eta andereño, klaro. Eta umeak ja hasia ginean beste guraso, aho-zaho, eta ja juntatu zian, hola, azeran errex batzuk, oso desiatzen gainea. Baina, klaro, 4 urteoko umeak zituztenak, Oso ondo goatzen Jose Manuel eta biok, joan ginean, etxe, lista bat, zerrenda bat egintzun behar, nik ez nun jendea ezagutzen, baina behar bai familia asko, jende asko ezagutzen. Eta zerrenda bat egin, eta... Bate goatzen eiz esan zula, euskera, lehen nahiko sufritu dugu kastillanuak etxugen ekiela, eta... Horakoak ere baziran, baina batzuk etorri zian. Goiz ibili ginen, datorren kursorako. Goiz ibili ginen. Hemen gurasoi bialtze zitzaizkien oharrak eta datorren urtean horrak ikastolara eramateko asmo badauka zutinok eta... Bueno, oaina andereño falta. Eta oso errisa izan zen. Zeren Mari Jose orduntxe bukatzezun, hitza bat esan, pum, listo. Azki neska, gaztea, inozentea, euskerazko giro etxean bai,
baina ikasketak eta beste emateko gazteleraz, pues, didaktika, pedagogia guztiak gazteleraz ikasiak genituen, baina beti bezala gertatzen da, osea, bat bakarra ez da, osea, da ondoko giroa, ondoko gauzak, eta orduan, ni Bizenetxearen onduan, Bretxan bizi zen Jose Manuel Garmendia, eta Izaskun noski. Eta orduan ni pentsatzen dut konektatu zutela. Gure aurrak nahi ditugu, Mari Jose hor dago hurbilan, magisteritza bukatu du, goazen beregana, galdetuko diogu, eta ba horrela. Eta orduan inozente, baina laguntza askokin eta oso rekuerdo onarekin, hasi nintzen baiezko esanien. Deban egindako falangeko kursoa, agiria. Eta orduan, urte horietatik, pasa ginen, itxiko euskera izatetik, gazteleraz egitetik dela, 76an Euskaltzaindiko titulu ateratzera, euskeraz klaseak emateko, edo, bueno, gutxienez etxean genekien hori nolapait agerian gelditzeko. Pentsatzen ari izan, eta, klaro, Maria Josek zer zekien azteko, ze liburukin hasi edo, nola eta? Ez genuen euskerako deus materialarik, dena egiten zen altzena. Ez nintzen ni bakarra izan, hor gurasoak ziren, ni bainen edade gehiago zuten, esperientzi gehiago, ni sentitu nintzen demora guzian babestua. Eta gero beraien aurrak nire eskutan utzi zuten ere bai. Eta orduan beraiek ere bazuten nolabaiteko konfiantza bat nirekin eskolako gauza guzti hori denak aurrera aterako zirela. Eta oso harreman ona izan genuen beti. Oso harreman ona. Oso hurbilekoa, denatarako prest, niri ikasketarako baldin banuen fotokopia batzuek, garai hartan kalkoakin. Eskuz. Hau da, lapitzena, Arreba Gaztiana, Ormazabal, hau da Mendiburu, Remigio Mendiburu, Nalabasarrena. Ni bai, Eta gero... oso horitzofen honak jut. Geroan, eni horitzen ez gero, karo, gu joten ginean, patio eratetzen ginen, bestiak atera, bestiak pasata Ondoren, gero. aurretik, Eta hor bai. duntzen kulumpilo eta bi masinaie guretza bakarri zeuden. Sobrauz joten ginenan. Horla ibiltzen ginen, kulumpilo eta astuak, astuak bezala ibiltzen ginenan. Bai, bira, pasa dire hortiak. Joder. Bai. Ez dira oso horri pasa, Lehenengo urtean bakarrik noski. Gela bat osatu zen, eta bakarrik egon nintzen. Eta bigarren urterako, ja matrikula ikusi zen gurasoak ere lan egin zuten, jendea bilatzeko eta horrela, eta ja bigarren gela bat, ja kopuroagatik, eta orduan pentsatu zen beste norbait bihartzela ja laguntzeko, bakarrik ezintzela, eta orduan Marikruz Uranga esan zen bigarrenan erekin. Eta gero poliki-poliki, urtero, gehiago, nahi. Gero ja urrungo urterako behartzanean, baitan etorri zian urrungo beste bat, eta bai titulo gabekoak ere laguntzaile gisa euskara ondo jakin, eta sartu. Ni ikastolan hasi nintzenean ez nuen inongo ikasketarik egila. Ni sartu nintzen, 1970ean, deitu zidaten, garaietan euskerako magisteritza egina zuenik gutxi zeuden, tartean Mari Jose Agirre bakarra izango zen, Mari Jose besterik ez. Bueno, euskeraz, magisteritza zuena eta euskeraz ekiena. Eta nik ez neuka magisteritza, nik euskeraz banekien besterik ez. Eta orduan nahi zuten personaren bat, bueno, Mari Jose momentu hartan, nik ja ez nuen ikastolan momentu hartan ezagutu bera eskonduta, eta beste andereño bat zegoen, Maria Jesus Aranburu. Hemen dago pili bere hau da Maria Jesus Aranburu, garai batian diputatua izan dakoa, Marikruz Uranga, eta ni. Hau, Hijas de la Cruzen, Matarian patioan ateratako argazkia da. Aurretik izan zen beste bat, Elixabete bat, alde egin behar izan zuna, eta orduan, haren ordez etorri izan Maria Jesus, eta hori.
Gero ondoren ja, Hijas de la Cruzen ginenean oraindik, Ana Mari Elizazu sartu zen, titulua bazeukan eta bihartzen titulua. Etorri zitzaidan, Luis Mari Elosegi eta Etxebeste. Eta esan ziaten, ia nahi nuen ikastolara joan, klaseak ematera. Eta zei joan baietz esan nien. Egia esan, La Cruzen hasi nintzen, etxetik bertatik bertara. Mari Carmen Balerdi, Pili Bereau, eta Maricruz Uranga. Maricruz Uranga zen Luis Mari koñata. Eta gero Ana Lasa eta ni, 5. Eta ni bi maila nituen, lehenengo eta 2. maila. Momentu hartan, baita ere izan zen apaizen sekularizazioa ere, asko. Eta ordukoak ateratze zianean, nora lana. Eta izate zuten Erroman kurso bat eginda, emate zioten ja baimena irakasle izateko, ordutik asko sekularizatu zian. Eta oitako asko ikastoletan, beste batzutan ere, izan zian, ondo etorri zian guretzako ere. Guk hemen bat izan genuen, Mikel Zazabitia, Zamora neona, baina kartzelan, bere garaian. Niretzat izan zen, esaten da bezala, ez dakit mentore bat, edo ez dakit nola esan, izugarrizton laguntza izan genuen bere aldetik, izugarri maite nuen, eta benetan, bai hizkuntza, bai denetako izan zen maisu bat. Garai hartan, aurrak 6 urte arte eskolara ematea doez librea zen. Eta behartuta zeuden 6 urtetik gora. Eta orduan, 6 urtetik gora, kursoa bukatzen zutenean, adierazi behar zen, kartila deitzen zaion batean, hemengo eskola hontan egon da horrela, eta hau egin du eta sinatu behar zenuen. Baina guk ezin genuen sinatu. Orduan, gurasoak lan asko eginta, berriz ere, Hondarbiko umentzako lortu zuten, hemengo Hondarrabiko monjatako eskolakoak ateratzea neskaken kartilak, eta Lasailekoak zerak mutilak kartilak. Orduan ja legalizatu zenean, orduan ja bertan bagenituen denentzako kartilak. Baina bitartean, mutilentzako ateratzen ziren Lasailen, hor Mirentxun, eta neskenak monjak. Gure lana momentu hortan, legez kanpo ginen, jakina. Noizbait joan behar izan genuen Guardia Zibiletara. Gure burua deitzen ziguten, eta joaten ginen esatera, zein ginen, nola ginen, zertan ari ginen. Ni uste dut behin bakarra joan nintzela, baina bai. Problemak izaten ziren gehiago Franco garaia zela. Eta guk eskolan, klasean bertan, jarria genuen beti txarteltxo bat jartzen zuena katekesis parrokial. Sumatzen bagenuen, gutxitan etortzen zen, baina sumatzen bagenuen inspektoria bazetorrela, ez ginen legala, gu hor. Eta momentu hartan eskolan bizi zen apaiz bat, Jose Ormazabal, eta berekin hitz egina genuen, eta sumatzen bagenuen inspektoria, Jose heldu dat, getxitzen zen, eta klasean sartzen zen, eta katekesis parrokial. Uniforme eta guzia aurra, beste gehiago bezala, eta etzen duz pasatzen. Kainabera luzearrekin. Ai, nire zoretzen. Ni bai, zeukan kainabera eskuakin, kaska. Baina taldean ginen horrela askotan, kainabera bat zuen, zeren, karo, hangora etzen aliatzen, eta ka, eukitzen zuen kainabera luze bat, Nire zenez, zu eta Mikel Armendia, que os daban buenas, horrelakotan. Zenditzen oso muituak, zu egile. Bai, horretzen altzana, baina azera batean, nik uste, buruan dut, ez tegit oker nago, baina kuota zala 100 peseta, umena. Baina batzuk
desentek, voluntarioki gehiago bate zuten, eta donatiboren bate bai. Eta gero, baita izate genitun, bazkide batzuk, gutxikin, ni biltzen izan kobratzen batzu da, 10 peseta, 25, eta 50 bat edo bildu genitun herrian. Batzu goatzen naiz, besteak ez, gero mecenasen bat ere. Nik uste dut bazela jendea modua zuena kuota baino gehiago ordaintzen zuena. Baina ez dakit. Hori da zerbait ni pentsatzen dudana eta bazen jendea oso modu honekoa eta ziren baserrikoak eta garai hartan baserria ez dakit hain ondo zegon eta arrantzale seme alabak ere bai. Arrantzaleak batzu behintzat hobeto libiliko ziren. 600 bat rifatu genuen, sosketatu genuen. Diru pixkatateatzeko. Eta, imaginatuko ezu, numero erdiak eta etxetan, gure etxetan geritu ziala, baina, bera. Eta, orduan, gu ibile ginen saldu, eta batzutan erantzunak ere herrian, batzuk, ze kontrakorriente zabiltzate zuek gauza horiek egiten da, zea eta, ez dugu pentsatzen, baina. Eta olakoak ere bai, baina gero beste batzu. Eta rifa hori, kotxia, pixka diru. Ja, berandu zio hasi ginen, atxamarta, azoka. Baina hori berandugo izan zen, Eta San Martzialtan Irunen badakite jarrila baita ere, azoka, eta guan irundarrak jai beraientzat, eta gu anegona, aritu izanak ere bai. Hau da, 1973ko irailaren 9 igandean egindako jaialdi, edo egingo zen jaialdi baten kartela. Zezen plazan egingo zen jaialdi bat, herriko dantza eta kanta saioa, ikastolaren alde, irailean 9an, Hondarribian. Kartela egin zuen Nestor Basterretxeak, hau izango ziren parte hartuko zutenak, ikastolaren aldeko jaialdia ateratzeko, baina berezia da, kartelak herrian bana jarri eta gero, Guardia Zibilak edo, joan zitzaizkion infrentakoari esanez, dena erretiratu behar zutela, eta arazo handi bat sortu zioten, zergatik, 3 koloreak zituelako kartelak. Eta espazuen zerbait egiten eta erretiratzen dena, inprenta itxi edo zerbait egingo ziotela. Orduan, dena kendu behar izan duzen. Nire lehenengo nomina. Ez da hila ikusten, baina izan zen, azaroaren, gazteleraz noski, azaroaren batean, 1974an. Eta gure arduraduna bezala ofizialki izan zen nuestra escuela parroquial, Nuestra Señora del Juncal. Egon zen Irungo parrokiaren babesian ateratako baimena. Bueno, ez genuen kontratorik. Lehenengo 8 urte pasaren ditun kontratorik gabe, kontratua kobratzen genuen. Bai, ordaintzen ziguten, gurasoak, jakina, gurasoen poltsikotikan ateatzen zan dena, ez egon inongo beste laguntzarik. Eta gero hori Irungoekin bat egin genuenean, talkartu ginenean, 8 urte pasata gero, 1978an, orduan lehenengo kontratua izan genuen, eta hasi ziren kotizatzen, seguridad soziala eta kotizatzen. Momentu hartako gure soldata, onartutako soldata, zen 14.867 pesetak. Pesetak ziren. Eta gero hemen, bakoitzaren eskuela parrokialen sinadura, gurea, eta secretario del Sindicato Provincial de Enseñanza. Gu hasieratik sartu ginen
buru belarri ikastolan, ez? Ja, 3 seme-alaba ikastolan, eta, bueno, bilera guztitara joten ginean, eta, ja, hasi ginean ezagutzen jendia. Eta nik uste sartu nintzela juntan 71an, hola. Osea, bueno, ikastolako martxa jarraitu, andereñoak aurkezten zuten problemak edo arazoak, eta gu pixkat bideratu. Hori zen eguneko martxa, eta gero ja pixkat etorkizunen preokupazioak, eta nola lortu titularidea Hondarribikoa, nola lortu lokalak, ez da baitzen diskutzitzen ginean, hortaz, askotan erabaki bat hartu gabe, baina zen pixkat saltza momentu horretan, Segurazki beuden artean ere, momentu horretan izango zituztela, beuden heldu bezala zituztena kontatzen, beldurrak, haserreak, konponezinak, baina hori leku guztitan, eta prozeso bat olakoa aurrera eramaten denean, ezin bestekoa dira neurri batean, baina egintzan. Egintzan, bai. Baziren juntakide batzuek, nahi zutela, nolabait ere, jarraitzia dotrinakin eta zea guztiakin eta beste batzuek nahi zuten laikoa. Hori bai izan zela nahiko gure aldetikan, irakaslegoen aldetik argi genuen laikoa nahi genuela. 76an, hori sortu zen polemika eta dibisioak ere, bazien jendia atera zituen aurrak ikastolatik. Gu erabaki genuen, izan behar zen akonfesionala, eta dotina nahi zutena, orzeon parrokia eta familiak edo. Nire izan zen momentu bat, noski, jende gehiagin. Atzen nuen ikasterako, mirentxu hartu izango da. Zeolako tokia, baina. Azizean jende etortzen ikastolara, eta hasi zen, gero, hasi ginen ja problema, non kokatu hainbeste aur. Ebili ginen Ikasgela Kruzen, 74, 75 arte, hola. Biteri Zarran, ziren las katakumbas, la zikiña, arratoiak, hemen sartu ginen. Eta Armaplazan. Armaplazan lortu genuen, udalak zeditzea Armaplaza, eta apaindu genuen pixkat, eta egon ziren, urte asko egon ziren Armaplazan. Eta, ja, koskortzen hasi ziren neskabutilak, EGB hartu hasi behar zituen, eta orduan beterramea jo ziren. EGB egitea, beterramea, eta han elkartu ziren ja Irungoekin. Hasi nintzen beterranen Hondarribiko taldearekin. Eta orduan Irunen batzuek gehiago, eta ja egintzen martxa elkarrekin, juntak elkarrekin, plan nagusiak elkarrekin, dena elkarrekin egiten ziren. Baina gehien bazen, nik uste dut, entitate bat emateko ikastolari, Hondarribikoari, zertik Hondarribian gela gutxi ziren, txikia zen. Eta zerbait lortzekotan, denak bat eginta gehiago lortuko zen. 78an hasi nintzen ikastolan, gimnasio bat ireki genuen Irunen, ikastola ere hasia zen Irunen, 75, 76an, etorri zen nire bila. Ikastolak ez zeukan inongo errestasunik ezik eta fisikoa egiteko, eta nire gan etorri zen, esan ez, etorri zitezkeen nire gimnaziora asignatura hori betetzeko. Eta horrela izan zen, lehenengo pausoak ikastolako umeak etortzen ziren gimnazio zariren ontara, eta, bueno, ja beterran eratu zenean, beterranen hasi ginen kondizio behoak zeudelako, bazegoen estalpe bat eudi egiten zueneko, futbol zelaitxo bat bazeon, eta, bueno, heziketa fisikoa kondizioetan egiteko moduan izan zen.
Eta, bueno, ikastola txingudi egin zen arte, orain dagoen tokian. Ikastolako lehenengo promoziotaz, goatzen naiz. Orain dikan, Olaizola-tarrak, Elosegitarrak, Gorria, hainbat abizen lehenengo promozio hortakoak gogoratzen ditut. Baina urte gutxi barru berriro bakoitza gure aldera bueltatu ginen. Ja, hemengoa handitzen joan zen, ja, zentro bat, hasieran ginen batzukan bestiak hemen oso leku ezberdinetan. Nik uste dut elkarrekin ginela oraindik, lortu zela terreno bat hemen Torralban, orain satarka dagoen tokiotan bazen bila bat, eta terreno bat lortu zela, ja hor Hondarrabirako bakar araino mugitu gabe, joan gabe, autobusak eta hori dena egin izan gabe, bertan egiteko eskola bat. Baina bertakoak esaten zuten agian entidade desberdina behar genuela ja ere bai, Jaizubiko Irungua oso handia zen, gure ere handitzen joan zen, eta gogoan dut, 83an sortu zela Hondarribiko ikastola kultura elkartea edo lako zerbaiten izenakin. Joan zen, poliki aldatzen joan ziren, gure ikastola handitzen zen bitartean, aurrak ez ziren hainbeste ere, eta eskola publika ustutzen joaten ari zen. Eta orduan, ja pixka bat legalagoa ginenez, eskatzen genituen gauzak, eta esaten ziguten, eskola publikoan utsuneak daude, gelakutsak daude, bete ezazute, eta nola egingo dugu beste eskola berri bat. Eta orduan, Torralbakura joan zen ja pixkat ostutzen edo horrela. Eta iritsi izan momentu bat ikusten genuela norbait ere herri mailan herria euskaldundu behar genuela. Eta herri mailan bazegoela aukera ikastola handitzen zijoan, eta ikusten genuen publikoa, biteri, konkretuki, gero eta zera gutxiago zuela, matrikulazioa jesten joan zitzaiola. Eta orduan planteatu zen, denak elkartu, denak Hondarribiko umeak izanik, ia zergatikan ez ginen haiekin. Urtea gaur intzuten kurso bat edo bi, eta joan ziren. Julian Zirosu, Inigo, Bizkia, Manterola, Edurne Basalok, Irungoak ere bai etortzen ziren desente, Moises Jauregi, Gurutze Etxefarreta, Aitor Lazkanotegi, Ankan Maritxe Beste, Markularia gaur egun, David Grijalba, ere Irungoa, Ainhoa Berridi, Juancho Hernández, Irungoa, Juan Mari Eukeni, Ketxus Ponce, hemen Idoia, Javier Peña. Momentu batean biteri berrira pasa zen talde bat, ikastolako taldea, eta han sortu zen olapait ere lehenengo D-eredua, han bazeuden euskeraz bazekiten irakaslegoak, eta han denak bakoitza bere gelakin eta bar, baina han olapait ere sortu zen lehenengo D-eredua hori. Eta nik gaina Hondarribian bizi nintzela eta guraso taldeak gogor jokatu zuen eta nola etorri ginen. Hasiera batean ez zen gustokoa izan, zeren, klaro, proposamena zen klaseak ematera Biterin eta Pedragin Agalden. Ez zeuden gimnasiorik, ez zegoen ezer, eta txingudin berriz bagendun gimnasioa, frontoiak, atletismoko pista txiki bat ere egina gendun, beraz kondizio oso onak heziketa fisikoa betetzeko. Baina, Hondarribira etorri, hemen pixkanaka ere gauzak egiten joan ziren, orain gauden gimnasio hau Biterin, 25 urte hemen Hondarribian egin da gero, uste dut ona izan zela. Gu pozik, oso pozik gure aurrak lortu genula euskeraz hastea, ikasten oso importantea zen guretzat, oso. Etxeko hizkuntza, orduan, gure aurrek ez egiten besteik. Apostu potolua izan duzan, apostu potolua. Eta osarta. Bai, oso osarta. Bizitzako gauza politenetakoa, bai.
Eta jendea asko laguntezun, zein, Dekuerdo onena, gelditu zait aurrenekin harremana, hurbileko harremana, eta gurasoak elkarrekin denak. Hori, gurasoak parte aktiba hartzen genuen, Gustora eta gehien bat hori, gogo handiz. Gogo handiz eta gogo handia herriari buelta bate, nolapait ere zea bat emateko. Frankon garaia, gogoa bagenuen gure inguruko zerbait egiteko, baina bai militantia pixkat ere bai. Eta hori, ez baduzu militantia pixkat, ez duzu egiten. Ez duzu egiten. Unikamente hori, legala ginela, baina ez genuen gehiegi pentsatzen. Gazteak, aurran ona, eta antxe juntzan, eta ondo doa, ez? Sentitzen genuen ikastola, jendia sentitzen zuen ikastola beria bezala. Nik uste ikastola kontutan dabilen, ibili da jendea, gehienak hori izango izu, Kontrako bat beste bai, baina indiferentzia, nik uste gehiago bat. Enteratu, eroiek.